Eta ez gaituzu ondo entzuten, baina mesedez, azken mezu bat bai, aipatu duzue, Aikaren lana, gaurko egunaren garrantzia, orain da Bueno, irudi hoiek be bai, ezta? Jendetza hurbiltzen ari gara. Irudiak ikusita, Itziar, zer sentitzen da? Irudiak zer ikusita. sentitzen da? Itzela da, itzela. Otzikara. Otzikara, baina herri guztietan sartzen dan bitartean, sartzen dan bakoitzean, sekulako otzikara sartzen da. Gauza garrantzitsua esan duzu lehen AEkan ikasita, bolondrez hoiek, furgonetan dabiltzasenak, laguntzen dabiltzasenak, herritar guztiak, danok gara, banaka, danok gara, garrantzitsu honetan. Bai, oso lan importantia da. Danon artean egiten duguna, batzuek bereziki lan gogorra egiten dute, eta unkitu egiten az bakarri, pentsatzean zen ekatuta gelditzen diren, behin korrika pasata euren herrietatik, eta oso unkigarria da. Egite oso polita, oso ederra da korrika. Dekoguna, hemen dekoguna, da poesia hutsa. Bada, metafora handi hori. Eta azken metro horietan gainera ikusten duzu, Ramon, ikusten duzu, honezkero Nafarroa hiribidean korrika moteldu dela, pausua moteldu da, azken kilometro eta lekuko aldaketa hauek bereziki esanai berezi izaten dutelako, ezta? Nundi datoz? Nafarroa hiribidean, Grosen barrena datoz. Nafarroa hiribidetik datoz, bai. Hori da, eta laster bat. Eta hemen atzean joaldunak, honezkero, Donostiako zumardia, Bulebarreko zumardia bete joaldunak, Iturengoak. Iturengo joaldunak, hori xe. Ramon, irudiak ikusita, ze sentitzen da, ikusita? Bueno, poza, eta esan nahi du norbanakoak eta euskal hiritarrak eta euskaldunak oroar izugarrizko gogoz gaudela eta aurrera egiteko, eta nik ustea dela momentu hauain, erakunde publikoek gai hori erdi-erdian jartzeko. Euskera erdi-erdian jartzeko eta lehentasuna izateko. Hori da, nik uste bain dela momentu horretarako. Eta denon artean, izugarrizko aurrera pausuak egingo ditugu. Gatozen pandemiatik, gainera. Gatozen pandemiatik eta... Kalte handia egin hori da, atzera pausuak izan dira eta... Denon artean, aurrera pauso sendoak eman behar dira. Eta gero hori blindatu legeak eginez eta araudien bitartez hori blindatu. Atzera pausorik egon ez dadin. Itziar, korrikak erakutsi duen indar hau guztia, ikusten dugulako indar erakustaldi hau, gero